izan dituen datuak dira, bat, aurten ez, bi urte barru, 2015an hasiko gara futbol kontuetan, guk aukin ditugun demografi kopuru eskasenek. Orain, jokatzen ari dira Realean da Atletian, 11.000 mutiko urtean jaiotzen zireneko belaunaldiekin. Eta 2015an, bataz besteko, izango dira 7.500 mutiko jaiotzen zirenekoekin. Horrek zer esan gura du? Horrek esan gura du, guk zulo bat daukagula, zulo demografiko bat. Eta nik uste du, zulo demografiko horren neurri batean, justifikatzen duela atzerritarra kontratatu ahal izatea. Atletia zer da? Uarte bat, ala futbol euskaldunaren azken finean sare pelagikoekin datu bilen talde bat. Zer, klar, Atletiak hartzen baditu, euskal lurraldean dauden jokalari on guztiak, orduan Atleti, bilakatzen da futbol selekzio bat. Atletiak aurtengoen baitzak edo iazkoak horre berdin dit, neurri batean hori posible egiten du beste guztia berak inesten duelako. Nik uste dut horrelako kontuak argi eukin behar direla, ez da, ezken final, ez da bihotzetik pasatzen dara, ezken, klaro, niri gustatuko ditzak Atleti beti lehena izatea. Gustatuko ditzak euskal selezinoa, munduko selezinoa, oberena izatea. Gustatuko ditzak beste enbargoza, baina ez dira posiblea.